Desira da agian gizakiongan funtsezko indarra, arrazoiaren gainetik. Nahia da gehiago momentu puntual batzutan dekusen behar izanak asetzeko gogo hori ez, eta nire ustez desira da askoz be barrutik urtetan den zerbait, ez? Gehiago hori bulkada bat egazlotzen dutena, ez da nahain arrazionala. Desira bai ikusten dut, zerbait askoz ere barrukoagoa edo ez argatik arrazionalizatu ez daitekeena eta arrazionalizatu behar ez dena. Nik desira gorputza zeharkatzen duen bultzada bat bezala ulertu izan dut beti, ezta? Nolabait ekintza eta egite guztiaren motorre bat pizten duena, ez? Bizitzaren motorre hori izango litzake niretzat. Ez dakit posible den ezerezetik desira bat sortzia, baina zalantzarik gabe desirak aldira bultzatu, estimulatu eta bizigaren gizartea bereziki espertua da zeinbait desira hiperestimulatzeko. Gu oso animali imitatzailea gara, txinpantzeak ere bai, baina gu gehiago. Hizkuntza eta ohiturak eta desira ere ikasten dugu besteen bitarte. Eta desira oso mimetikoa da askotan, bakarrik desira dezakegu sumatzen duguna besteek ere desiratzen dutela edo desira lezaketela. Iruditzen zait interesgarria dela pentsatzea zein desira diren guri eta gure komunitateari on egiten dienak, ez? Nik esango nuke adibidez, plazera, elkartasuna edo esperimentazioa bultzatzen dituzten desira horiek, ez? Bizitzeko modu berriak probatzera bultzatzen gaituztenak. Eta adibidez aldendu kaltegarriak zaizkigun desiretaz, ez? Adibidez ospearekin edo gizartearen zuzentasunarekin zerikusia dauzken desira horiek. Egia esan jartzen izenean pentsatzen zer desira niretzako edo nire ingurukontzako. Konturatzen naiz, etortzen zaizkiela burura, jakin mina, bizipoza mantentzea, hasteko gogoa. Igual ez dira gure artean edo gazteongan oso plazara ekartzen dian gaiak, ez? Baina ustez funtsean bizitzan zehar mantentzea politian izan daiteken sentipen bat nada. Ingurukoei opa diet haien desirak identifikatu ahal izatea, ondo bizi direla sentitu ahal izatea, eta batez ere aske izatea baino gehiago aske sentitzea.